Ibonekin gaude, bera la flamenca gunean izan da egun guzti hauetan, eta bueno, balorazio bat egingo digu hemen emandako guztiaz. Bueno, Ibon, zer moduzko izan da, azte nagusi hau? Bueno, balorazioa positiboa da, berez abordaia egunean euki genuen aurreko urtean bezala egun desente, baita Ama Virginaren bezperan sou zentralekin nahiko jende egontzan, eta bueno, berez positiboa. Ja, jendetza egon da, aurreko urteekin alderatuta, zer esango zenukete? Ni uste dut aurreko urtean bezala, aurkitu egula kriston jende pila, parte hartzen, parrandan, kontzertuak ikusten, eta balorazioa oso ona. Beste urteetan konparatuta, oso ondo ere. Eta, bueno, nola funtzionatzen dezute, hau dena voluntarioek osatzen dutela uste dut, ezta? Bai, berez, bueno, pirateek montatzen dute guzti hau, jendea laguntzeko prest dago beti, eta ondo. Beraz pozik. Eta, bueno, bi egun geratzen dira oraindik aurretik, larun batekoa eta igandekoa, zakit, ze aurreikuspen egiten duzue? Hombre, nik uste dut orain egun aste bukaera dator, egun potenteak datoz ere, kontzertu honak daude, baita ere, igandean hortxeak hau azken eguna irrikitaldia dela, bakigu duenentzat egun polita eta ondo pasatzeko dela. Ordurako la flamenca itxia dago, ez? Bai, uste dut, bai, ez azken larun batean izten da gauean, eta igandean ja, pues, deusmontak eta inondoren larun bat gauean, ba, dana disfrutatzea. Irrikitaldia, zuentzako ez, antolatzen zabiltzaren ontzat, ere bada eguna ez, disfrutatzekoa. Hori da, bai, antolatzen dugu lan zerkitxoa eta hori, baina bereziki disfrutatzeko behin jaiak bukatuta, ja. Imaginatzen dugu gogoekin egon gozterala, ez, zu ere bai? Bai, asko, bai. Oso, no, ba, mi esker. Bale, zuei.